Gaurko honetan gonbidapen bat egitera natorkizuet guztiei, Euskal Herritar guztiei. Oso kontestu berezian bizitzen ari gara aste hauek, korrika hor dabil, Euskal Herriaren mapa linguistikoa eta Euskararen mapa eta Euskal Herriaren mapa mahai gainean jarriz, milaka eta milaka herritarren parte hartzearekin. Aste honetan izan dugu bigarren itzulia hauteskunde municipalena Lapurdi-Basen, Nafarroa eta Xiberuan, sekulako emaitzak egin ditu Ezker Soberanista, aintzinagoaz, Euskal Herri osoan, eta kontestu honetan aberregunera gonbidapen bat egiten dizu. Zertarako, kontestu berezi honetan, postasunerako datuak daudenean, orain aipatu ditudanak, Euskara eta emaitza elektoralak, baita ere ilunabarrak eta gauza ilunak ere badaude kontestu nazioarteko kontestua, gerrak eta bat. Eta beraz, gonbidapena da, berriz ere herri erakustaldi bat egitera, herri harrotasuna frogatzera, abertzaletasuna berriz ere mahai gainean jartzera, burujabetzaren aldeko apustua, eta baita ere herri hobeago, justuago baten aldeko apustua egitera, eta oso garbi esatera berriz ere Gernikako seme-alabak otani ezetz esan genionak, gerrari ezetz esatera goazela. Eta gero noski atxaldean festa egingo dugu gure hiriburu nagusian, Euskal Herria Bildu gidatzen duen Iruñan. Eta beraz, dena gonbidatua zaudete, berriz ere irrifarra galdu gabe, irmoki eta determinazio guztiarekin, herri guztien eta Euskal Herriaren burujabetzaren defentsa, bakearen defentsa, gerraren aurkakoa eta jendarte justu baten aldeko apustua egitera. Euskal Herri hobeago baten aldeko apustua egitera.